Historikoki, frigolanek refrigerante naturalak erabiltzearen aldeko apustu egin du. Horregatik, Kantauri itsasoko kostaldeko itsasontzien hoste instalazioetarako alternatiba jasangarri bat bilatzen ari ginen. Ildo horretatik eta teknaliarekin lankidetza estuan, lehen urratsa eman dugu CO2 refrigerante gisa ezarriz ontzian dagoeneko martxan dauden 21 izotz makinatan. Horrek berrikuntza teknologikoan inbertitzen jarraitzera bultzatzen gaitu. Gure praktikak iraunkorrak bezain eraginkorrak direla ziurtatuz. Teknologia honekin hornitzen dugun ontzi bakoitzarekin industria bat eraldatzeaz gain planetarekin dugun harremana konpontzen ari garela sentitzen baitugu. Bajurako barkuek HFC-ak erabiltzen dituzte euren refrigerazio ekipotan. Refrigerante sintetikoak dira, oso kutsatzaileak eta beren erabilerari muga jartzen ari zaizkio. 2030 urterako guztiz debekatuak izango dira. Horregatik, Tecnaliak eta Frigolanek elkarlanean diseinu berritzailedun gelamakina bat garatu dute. Refrigerante natural bat erabiliz, CO2-a. Itxasoko ur temperatura altutan lan egin dezakeena, ziklo transkritikoan. Hortarako, ekipoen osagai nagusiak modelizatu eta entxegu banku virtual bat garatu zen. Prototipoa agertoki ezberdinetan, baldintza estremotan, balioztatzea ahalbidetzen duelarik. Behin diseinua eta prototipoaren fabrikazioa bukatuta, proba esperimentalekin hasi ginen. Hortarako, prototipoa Tecnaliako sistema termikoen laborategian instalatu zen, urrengo helburu nagusiak lortuaz. Lehenik eta behin, aukeratutako komponenteen portaera balioztatu, olio egokia hautatu eta oskarri karga optimoa zehaztea lortu genuen. Bigarrenik, prototipoaren funtzionamentu eta segurtasun kontrolak programaturiko logikak jarraitzen zituela egiaztatu genuen. Eta azkenik, laborategian urretzeko zeinurrepeleko itsasoetan ematen diren egoerak emulatuaz, makinaren errendimendu energetikoa aztertu eta hobetu ahal izan genuen. Honek, denbora tarte oso labur batean, prototipoa diseinu eta muturreko funtzionamentuetan esperimentalki balioztatzea ekarri zuen. Beti ere, izotzaren kalitate maila aproposa dela egiaztatuz.